sustraia saioa Ordizian hasiko dugu. Azokako plaza estali zutenetik 100 urte bete direla ospatzen ari dira. Orain berregokitu egin dute ekoizleak eta bezeroak erosoago egon daitezen. Ondoren, gure ardoak izango dugu albiste, lehendabiziko euskal edarien azoka. Topaketa garrantzitsu horretan 100 upategik baino gehiago hartu zuten parte. Amaitzeko, sagarrondoen inausketa eta txertakak izango ditugu hizpide. Euskal sagardoa jatorri izena lanean ari da oso errotuta dagoen eta etorkizun handia duen sektore baten alde. Asteazkenero, Ordiziak asteko azoka antolatzen du. Egun sentia urratu gabe, baserritarren postu askotan produktuak salgai daude. Beste postu batzuetan berriz, muntatze bidean dira oraindik. Ordiziako azoka plaza batez ere tokiko ekoizleen eta kontsumitzaileen topagune bihurtzen da, eta denak daude kalitatearekin konprometituta. Berritzelanak zirelata, hainbat hilabete zitsita egon ondoren, baserritarrak joan den urtearen amaieran itzuli ziren ohiko azoka esparrura. Kontsumitzaileak azokako bezero fidelak dira. Bertan, Ordiziako alkatearekin eta Delikatuz interpretazio zentroko teknikariarekin egin dugu topo. Delikatuz duela 20 urte sortu zen eskualdeko kultura, gastronomia eta balioak sustatzeko. Interpretazio zentro bat da, batez ere elikadura, nutrizio eta gastronomin ingurun. Eta pixkat ardatza, bere ardatza nagusie da Ordiziko azoka. Asteazkenero azoka ospatzen da Ordizin, oso garrantzitsue da. Pixkat Gipuzkoako azokari garrantzitsuenetako bat, eta herrintzako oso gauza, ospakizun garrantzitsu izan da beti, eta pixkat hori ardatza hartuta, Delikatu zentra irik izan. Asteko merkatua kudeatzeaz eta azoka bereziak antolatzeaz ere arduratzen dira. Hau da asteazkenero azoka ospatzen dana, baina urtean zehar egiten dira azoka bereziak, eta horren ingurun guk egiten deuna da pixkat, azoka berezi horiek pixkat antolaketa guk kudeatzen dugu. Azkenen olako feri berezitan, etortzen die postu desberdinak ez asteazkenero etortzen diena, gastronomikin, edo euskal pastela, edo artesaniakin, orduan guk egiten dugu, beraiekin kontaktun jarri, zenbat etorri behar dien, gero postuk nola antola, pixkat bere antolaketan un jarri, ze kaletan jarri, animalik etortzen diela, gu beraiekin jartzen geha harremanetan, aurrekontuk eskatu diputazioekin edo foru aldundikin hitzein, baimenak, pixkat feri berezi hauek antolatu. Ordiziako azoka Euskadiko zaharrena da, 1512 urtekoa baita. Baina dirudienez, askoz lehenago ere antolatzen ziren azoka hauek herrian. Ordiziko azoka hola pixkat data ofiziala da 1512 urten, garai hortan edo urte hortan hiribildua erretzen da, eta pixkat sutearen ondorioz, laguntza bezala, Gaztelako erreginak, Joana lehenengoak, ematen dio eskubidea asteazkenero azoka ospatzeko. Baina, hoi da 1512 urten, baina aurretik ere Ordizia herria zanen, ez hiribildu aurretik, 11. mende ingurun, eta horre badakigu azokak ospatzen ziela San Bartolome ermitaren inguruan. Baina betidanik Ordizik izan do pixkat ferikin eta azokarekin eta lotura handie. Duela 100 urte plaza estali egin zuten baserritarren eta kontsumitzaileen erosotasunerako. Ordiziako asteazkenetako azokan beraz, badute zer ospatu. Baina, hemen egun askotan euria egiten do, hotza egiten do, eta orduan udalak
pentsauzon hasi izan jago 2. mende hasieran, zerbait emarko zala, pixkat hemen etortzen zien baserritarrak eta pixkat erosogo egoteko, eta proiektu desberdinak edo proposamen desberdinak egon zien, eta azkenen 1924 urtean, Jose Gurrutxaga Donostiko arkitekto batek aurkeztu zon proiektu bat eta hoi onartu zen. Eta proiektu hau da, azkenen beak pentsatu zon, pixkatola plaza ez itxiera bat itxie, izan zen zutabe altu, aurrena proiektu bajugoa zen, baina pixkat inguruko etxek eta pixkat bizilaunek eta igualez oztopatzeko, azkenen pixkat altuera handigoa eman zen, eta zen hoi, zutabe handi batzukin, eta pixkat, estalia, eta hau da pixkat gaur egun ikusten deuna. Iaz egindako obrei esker, eguzki plakak daude plazako teilatuan, eta hotzetik zein berotik isolatzeko sistema bat ere badago, olanen bidez egina. Azkenen, azokako saltzaileek eta baserritarrak die pixkat guk zaindu behar ditugunak. Eta orduan, beraiek erosogo eoteko, argiteria eta instalazio elektriko dana berritu da, eta egun askotan euria egiten do, eguzki jotzen honen baita segun zetokitan asko jotzen do, eta pixkat hoi babesteko lona moduko batzuk eta jarri die, hola hilotzeko eta jesteko, ez diola finko, hilota jetxiko die, eta da pixkat zutaben erdi aldeaino, pixka berago, eta gero beste bionbo edo beste modulo mugikor batzuk jarri behar die, beraiek pixkat besteko bere atzekalden. Ordiziako asteko azokari esker, sasoiko produktu osasungarriak eta kalitatezkoak eskura daitezke. Gure baserrietako produkturik onenak kontsumitzaileen eskura. Azoka honek ekoizleen eta kontsumitzaileen arteko harremana estutzen du. Gero, olako erosketa txiki batekin, guk pixka balore jartzen dugu eta laguntzen dugu baserri hauek mantentzeko, herri txiki mantentzeko, baserri hauek ez daude hola hiri handitan, herri txikitan daude oraindik eta olako erosketak beraiek oraindik badukete toki bat bere produktuk saltzeko. Eta herri hauek mantentzea da, pixka gure ingurumena zaintzea, gure ohitura, gure hizkuntza, gure kasun. Orduan, garrantzitsua dela erosketa bat egitea olako azokatan. Belaunaldien arteko errelebua eginda, baserri askok urteak daramatzate azoka honetara etortzen. Beteranoena Montes mintegia da. Izan ere, duela 176 urte hasi zen azokan parte hartzen. Damaski hemen azokatan 176 urte hemengo azokan, gaur Ordizin. Dedikatzen geha, landaria eraiten, bertako landaria ite deudena, etxen ite deudena, eta gero saltzen dugu azokatan, gaur bezala hemen Ordizin. Bihar Hernanin da lan baten Tolosan. Etorkizuna historia baino garrantzitsuagoa da, eta Montes mintegiak badu erreleboa. Ni naiz 5. generazioa, eta nire semia 6. azartukoa, urte Damaski lanen nekin, gustatzen zaio lan hau, grazik horri nik uste segituko hula. Azokako beteranoekin batera, Ordiziako azoka esparrua ohiko baserritarrekin partekatzen duten gazteak agertu dira. Plazan 30 postu daude eta zorionez batzuk berriak dira. Dauzkeu pertsona batzuk hamarkadak asteazkenero etortzen, bere aiton amonakin hasi ziela, gotatzen digute etortzen ziela garai hartan igual txerrikin, animalikin, eta beraiek igual amonakin barazkikin, gero amakin, eta oraindik beraiek jarraitzen dute. Eta holako badauzkeu oraindik batzuk, baino eskerrak baita, gazte jendeare animetzen nahi dela produktu desberdinakin, eta adibidez, azkena hasi dana da, Natalia, Madrilgo neska bada, eta beak bidanin dauke bere baserrie, eta bain dela 4 hilabete hola hasi izan, eta ikusten dezue, ze produktu ederrak, eta postu ederra dauke, eta orduan, guk oso eskertuta baita, oraindik pixka gazte jendea, eta holako mundu baten sartzen diela, eta guk aukera ematen digu bentzet bere produktu saltzeko.
Nataliak bidanian egiten du lan, eta haren apustua barazki ekologikoak eta horren deribatuak dira. Baserritar veteranoekin partekatzen du lekua eta beti ikasten du zerbait haiengandik. Tengo una huerta. Berotegi txiki batean baratze bat daukat. Baita zukuak egiteko zenbait fruta arbola ere. Etxaldea bidanian dut, eta 4 hilabete daramatzat azokan. Pixkanaka, ondoan ditudan pertsonengandik ikasten saiatzen ez. Y aprender de las que están a mi lado. Matxin erlezaina da eta ordizian erleetatik eratorritako produktu ugari aurkezten ditu. Urte terdi eskas darama azokara etortzen eta esperientzia oso ondo baloratzen du. Urte terdi inguru da ordiziko azokan hasi ginela, beti fama handia eukiun azoka izan da, belaunaldi beti esan da, gure amonak eta oso azoka ona izan dela. Egia da azkeneko urtean asko aldatu dela, batetikan jendean erosteko ohiturak aldatu dialako, eta tristea, baina azokan erosi garren, denak supermerkatutan erostute eta horrek inguruko ekoizlei asko ere egite du. Ekoizpen ereduak aldatu egiten dira eta Ordiziako asteko azoka aldaketetara egokitzen da. Euskadin nekazaritza ekologikoa gora doa eta Ordizia horren isla da. Olaberriko baserri, Etxeberrigoikoa baserrian esnebeia dauzkagu, ekologikon, 10 bat esnebei, baitare txekorra haragia ere saltzen dugu, oli askok, eta diversifikatua daukagu produzioa, eta behi esne horrekin egiten ditugu behi gazta mota ezberdinak. Hori da, baserriko aktibidaderik importantena. Eta Ordiziko azokara hasi ginen etortzen 2019an. Orduan hasi ginen gaztaiak egiten. Eta orduan 6 urte daramatzagu etortzen. Ekoizle askok dagoeneko badauzkate bereizgarri ekologikoak euren postuetan, eta beste batzuk trantsizio bidean dira. Ordiziko azokan egia esan dago aukera oso handia produktu ekologikoak eskuratzeko. Eta egia esan da modelo produktibo oso etorkizuneko modelo produktiboan ere iritziz. Azken finean lurraren zaintza, animalien zaintza oinarritzen da, kalidadeko produktua albideratzen du, eta salmenta zuzenaren bidez, baserritarrok aukera daukagu prezio duin baten bidez saltzeko gure produktua. Orduan, oso aukera politia da edozen konsumitzailearentzako bertako produktu ekologikoa eskuratzeko, Ordiziko azoka kasu honetan. Duela 100 urte Ordiziako azoka estali egin zuten. Mendeurrenean, estalkia zaharberritu eta egokitu eginda jarduera erosoagoa izan dadin bai baserritarrentzat, bai kontsumitzaileentzat. Azoka bizirik dago eta zuzeneko tratua du ezaugarri nagusi. Astelenean, otsailaren 17an, Bilboko Euskalduna jauregian gure ardoak topaketa izan zen, Euskadiko edarien erakusleio handia. Sektoreko profesionalentzat soilik diseinatutako ekitaldian, upategiak eta euskal edarien kategoria guztietako ekoizleak bildu ziren. Eusko Jaurlaritzako elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailak eta Hazi Fundazioak antolatuta, gure ardoak ekitaldiak 100 upategitik gora bildu zituen. Arabako Erriosako upategiak eta enpresak, Arabako, Bizkaiko eta Getariako txakolinak, Basque Beer garagardoak, Euskal Sagardoa, likoreak eta beste edari batzuk. Gure herriko edariak sustatzeko esperientzia oso ondo baloratu zuten Hazi Fundazioan.
102 upategi biltzea lortu dugu eta dauzkagun edari guztietakoak, eta nahiko kontentu gaude ze Euskadiko upategien 25% biltzea suposatzen du horrek. Eta gure helburuetako bat da hosteleritza eta banaketa sektore profesionalak ekimen bakar batean ezagutu dezaten gure edari sektorea, eta momentuz pozik gaude, pixkanaka jende hurbiltzen ari da, eta espero dugu emaitza komertzial onak izatea. Jardunaldian hainbat dasta antolatu zituzten. Hoietako batzuk Mikel Garaizabal ardo dibulgatzaileak gidatu zituen. Dastaketa gune honetan egiten duguna da, pixkatxo bat ezagutzera ematen dugu bertako zorroinan aurkituko ditugun edari batzuk salpenekin, ez? Orduen hainbat aditu izango ditugu egunean zehar, eta aditu horiek ematen dute dastaketa desberdinak, Euskal Sagardoarena, Garagardoarenak, Patxarrak, destilatuak, eta nola ez, Arabar Errioxa eta Txakolini buruzko dastaketak. Gure ardoak topaketa modu ezin hobea da kalitate handiko eta 0 kilometroko edariak balioan jartzeko. Nik uste dut oso garrantzitsu dela Bilbon horrelako ekitaldiak egitea, ez? Bilbo eta Bilbo inguruan biztanlero handia dago, eta helburua izango litzateke sentsibilitatea kontsumitzaileari eta esatea Arabar Errioxa, Txakolina bertako produktuak kalitatezkoa direla eta bultzatzea eta ezagutzera ematera. Gure ardoak ekitaldiak Euskadiko erakundeen babes osoa izan zuen. Imanol Pradales lehendakaria eta Amaia Barredo sailburua Euskalduna jauregian izan ziren, Eusko Jaurlaritzako ordezkariek eta Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko aldundietako lehen sektoreko diputatuek babestuta. Gure ardoak topaketaren lehen edizioa arrakastatsua izan zen, eta ziur hurrengo edizioetan gora egingo duela. Otalarrea, Gipuzkoako Foru Aldundiaren zentro esperimentala da eta ikerketa eta esperimentazioen bidez lurraldeko frutazainei zerbitzua ematea du helburu. Poliki, esperimentazio hoietako asko fruta ustiategietan errotuz doaz. Aitor Etxeandia eta Felix San Sebastian frutagintzako teknikariak eta fruiteleko aholkulariak dira. Ustiategiko mintegietako batean, sagarrondoei buruzko proiektu berritzaile bat aurkeztu digute. Aitor nekazaritza ingenieria da eta Otalarrea hitz egin digu. Otalarrea esperimentazio gune bada, Gipuzkoako Foru Aldundiarena da, eta hor barne baita ere daude frutikultoren elkartea, eta Euskal Sagardoa proiektuak egiten diren einen. Etxaldean, 160 sagarrondo autoktono baino gehiago daude, eta 4 hektareatan sagarrondoak landatzeko hainbat sistemaren emaitzak aztertzen dituzte. Alde batetik dago konserbazio gune bat, 160 bariedadekin, Euskal Sagardoana. Gero daukagu baita ere ezifrutaleko esperimentazio gune bat, EM9 baita ere, txertaka EM9 beste gune bat, eta orain hasi gara baita ere egiten gene bat txertakena. Bestalde, daukagu esperientzi piloto bezala frutu baratza gune bat jan sagarrarekin. Aldundiaren, Euskal Sagardoaren eta Gipuzkoako frutazain elkarteen arteko lankidetza proiektu honen helburua gene bat txertaka bertoko sagarrondoetan esperimentatzea da. Maiko sagarretan dagoeneko erabiltzen da emaitza handiekin. 3 urte eskasetan sagarrondoak fruitua ematen hasten dira, alternantzia murrizten da eta ekoizpenak gora egiten du. Momentu honetan ikusten nahi garena da Europa osoan eta Amerikan txertaka hauek erabiltzen nahi diana, gene bat motakoak, orduan hemen egin dituguna izan da variedade ezberdinak txertaka ezberdinetan jarri, gene bat txertaketan,
Eta gene bat txertaka hauek, dazkaten karakteristika dauzagarri nagusienak izaten dira gaixotasunaekiko resistentzia gehiago dituztela, azkarrago sartzen diala ekoizpenean, eta lur nekea, lur fatiga ez dutela sufritzen. Emaitzen arabera, sagardotarako sagardi berriak geneba txertakarekin egingo dira. Berrikuntza funtsezkoa da euskal sagardoa hobetzen jarraitzeko, gero eta sektore profesionalagoa baita. Interesgarri iruditu zaigu teknologia honeak hartzea, zergatik txertaka hauek emango ligutekena da produzio hobeak, ekoizpen erregularragoak, hau da, ezurte horiek nolabait saiestu egingo genituzke, eta aldi berean gaixotasunen aurrean erresistentzia edo tolerantzi gehiago dute. Honek esan nahi du tratamentu gutxiago egin beharko genituzkela eta ekonomi aldetiken onura hobeak izango genituzkela. Felixek berak azaldu digu zer den txertaka edo mentagaia. Hemen ikusi ezakegu landare bat, hau da sagar landare bat, errezila, baina errezila da hemendik ona. Hau da nolabait txertatuko litzateken baridadea. Eta hau da txertaka. Txertakak ematen dizgio berezitasunak landarearen bizitzan ondoren izango dituen ezaugarriak. Hau da, zenbat hasiko den, zenbat urte biziko den, zer resistentzien duen gaixotasunen aurrean, noiz hasiko den sagarra ematen eta zenbat sagarra emango duen. Hori dena zatitxo honek egiten du. Geneba hauek sortu zirenetiken berrikuntza handiak ekarri dituzte. Eta goantxe bertan hemen egiten ari gerena da, ensaioak geneba 11rekin, 41, 210, 906 Hilabete barru, txertakak Otalarreako lursail batean landatuko dituzte, eta 3 urteren buruan emaitzak agerian egongo dira. Landarea orain dela urtebete txertatu gendun hemen egon da urtebetean landatuta, eta orain hilabete barne prestatu dugun terreno batean jarriko da. Ezi fruta sisteman, dala oraintxe bertan eramaten ari den sistemarik aurreratuena sagargintzan. Inausteko garaia da, eta Felixek, bera ere ekoizlea, lan garrantzitsu honi buruz hitz egin digu. Altzon sortua, herrian lursailak ditu. Bizitatzen ari garen lursailaren ondoko baserrian, Altzoko erraldoia jaio zen. Guraize mekanikoak erabiliz, Felix inausten hasi da. Kasu honetan, hau ezi formazioa da, eta hemen egiten duguna da ezker eskubi. Zuhaitzari forma eman ezker eskubira. Eta aldiz gutxiago aurre eta atzea. Poda mekaniko bat egiteko. Hemen adibidez, poda mekaniko bat eginda, traktorearekin, orain dela 3 hilabete, udazkenean, eta horrekin egin dioguna da, indarrak kendu zuhaitzari frutara juteko. Lursaileko belarra moztuta dago, batez ere sagarrondoen oinaldean. Felixek arrazoia azaldu digu. Hemen belarra bakita dago zuhaitzaren enborrondoan, zergatik oso garrantzitsua da, ez degineon hainbeste humedade belarraren arazoaz, eta harta ontjoak sartzeko arrisku gutxigo dago. Eta aparte, egiten duguna da, garbi egon deila, eta zatainak ez ditezela bertan egon. Zergatik zatainak egiten dutena da zaina jan. Garbi balima dago zataina lehenago juten da zikinea berrize. Eta hau garbitasun hontan ez di egoten. Kontatu digutenez, ardatzbiko fruitu horma izeneko sistema erabiltzen dute, sagarrondoak lerroka gara daitezen. Ezi sistema hau, hitzak beak esaten duen bezala, da fruta edukitzea ezi batean bezala. Hau da, seto bat bezala. Hoi, egokiago da, zergatik mekanizatu dezakegu. Poda egin dezakegu mekanikoki, nahiz eta gero eskuz txukundu,
Poda egin dezakegu mekanikoki, bilketa egin dezakegu oso erraz, eskura dagolako sagarra, eta aldi berean zuhaitzarentzako oso egokia da zergatik eguzkia sartzen da, eta argitasun hortan fruta erresago izaten dugu. Felixek erakutsi digu nola inausten duten. V formazioan dago, ikusten dezuten bezala zutain badauke, eta gero V-en agertzen da. Horrekin egiten duguna da pantaila bat. Ezi formazioa hori da, pantaila bat sortzea ezker eskubira, alambreetan lotuz. Eta orduan egiten dena da, V-an barrenean dauden adarrak oso motz kendu, azkenean erdira tortzen diena kendu, eta goruntz zuzenean dijoaztenak ere bai. Horrelakoak. Argia sartu deila erdian, harta fruta eskura eukitzeko. Urtean bitan inausten dute, eta bi inausketak onuragarriak dira arbolaren diseinurako eta ekoizpenerako. Inausketa oso beharrezkoa da zuhaitzetan. Azken batean, alde batetik egiten duguna da formazio bat mantendu zuhaitzari, ekilibrio bat, ez deila jun egurrera, aldiz junde dila frutara. Eta horretarako argia da garrantzitsua. Behar duguna da, zuhaitza egon deila aldoen itzalik gutxienakin loretara juteko. Beraien adarra junditezela lorea ematea. Eta ez egurra. Eta horrekin lorea hori balin badugu, gero aukera gehiago ditugu fruta izateko eta ekoizpen hobeak. Orain Felixek kopa itxurako sagarrondo bat aurkeztu digu, bi sistema desberdin eta helmuga bakar bat, Tolosako izastegi sagardotegia. Hitzak beak esaten duen bezala kopa baten forma egiten da, lehen esaten duen bezala ezi formazioan bi dimensioetara zabaltzen dugun bezala, formazio hori hemen ingo genduke 3 dimensiotan. Hau da, kopa baten forman, hau da, Euskal Herrian gehien ikusten dan formazioa. Hemen ikusten ditugun bezala, hiru eje daude, hiru zutabe bezala, eta gero bizkat adarrak zabaltzen die goruntz. Hemen, kasu honetan, poda egingo duguna da, argia sartu deila erditik, tximini bat, irudizko tximini bat osatu, argia sartu dein, eta fruta ez kanpotik bakarri baizik, eta barnean ere argiarekin lore egon dadin, eta aldi berean fruta. Garai batean, ia baserritar guztiek erabiltzen zuten teknika hau. Gaur egun berriz, malda handiko lurretan izan ezik, fruitu hormada nagusi. Ezi formazioa, lehen esan dudan bezala, oso garrantzitsua da, batez ere tratamentuak egiteko, mekanizatzeko. Baina aldapetan eta lekua asko daude eta jendea badago oraindik, era honetara jotzen duna, kopa formazioa. Kopa sistemak argia sartzen laguntzeaz gain, arbola gehiegi haztea eragozten du lan batzuk errazteko, esaterako sagar bilketa errazteko. Kontutan eduki behar da zuhaitz hauetan etorkizun batean fruta izango dutela. Eta fruta hori errazagoa da biltzea betikan goitik baino. Orduan, orain da garaia pixka bat baita ere altura horiek definitzen juteko. Zuhaitza ez deila gehiegi hazi, alde batetik errazago izateko fruta biltzeko, eta bestalde haizearekin ere garrantzitsua da, arbolak ez dezan eduki volumena handia goruntz. Orduan, altura definitzen badiogu egokiagoa da zabaloera formazio egitea altuera baino. Zorionez, gazteak sagardo-sagarren sektorean sartzen ari dira. Hori delata, teknika eta joera berriak azaltzeko, inausketa ikastaroak antolatzen dira. Bai fruiteletikan, bai egiten die formakuntza horiek, lehen kontaktua dutenak zuhaitzarekin, bai formakuntza basikoak eta baita ere formazio abantzatuak. Sagardo-sagarrondoak lozorroan daude.
udaberriak iratzarri egingo ditu, eta Euskal Sagardoa jatorri izeneko sagardo sagarren uzta berria ekarriko duen zikloa abian jarriko da berriro.